Kaixo, Koldo Biguri naiz eta hau Euskara Okei kanala da, Euskara Zuzenaren kanala. Gaur, berdina hitzari buruz hitz egin nahi dizuet, jende askok ez dolako beti ondo erabiltzen. Adibide bat ipini dezagun. Klasean, ikasle batek, galdera bat egin du momentu batean, eta geroago ikasle horrek berak beste galdera bat egin du. Gaizki legoke esatea ikasle berdinak egin du beste galdera bat. Izan behar da, ikasle berak edo ikasle berberak egin du beste galdera bat. Berdina hitza erabiltzen da bi gauza, gutxienez bi gauza berdinak direnean, berdintasuna dagoenean haien artean. Beraz, ezin dugu esan ikasle berdina. Esan dezakegu adibidez, bizikleta batek bi gurpil dituela eta bi gurpilak berdinak direla. Baina ezin dut esan adibidez, gurpil bat zulatu zait, edo zulatu zitzaidan atzo, konpondu nuen eta gaur berriro gurpil berdina zulatu zait. Esan behar dena da, gurpil berbera edo gurpil bera zulatu zait. Bi gurpilak berdinak dira, baina gurpil bakarra da bi aldiz zulatu zaidana. Hori da desberdintasuna eta erabilera zuzena.